Eta orain, Txaro andereñoaren umeak azkenak izango dira. Haiek ere kanta eta koreografia prestatu dute. Zuek ba dakizuen talo zer den? Torta gozoa Euskal Herriko jai eta ospalkizunetan kalean jaten duguna? Kanta honetan taloaren errezeta emango digute. Ez galdu detailerik. Guazen talora prestatzera abestera eta dantza adi-adi ikusi. Txalo handi bat haientzat.